esan dugun moduan, erreakzio komplexu horietan, ze espezie reduzitzen den eta ze espezie oksidatzen den jakiteko, aztertu behar dugu lehenengo gauza da elementu bakoitzaren oksidazio zenbakia. Eta bideo honetan ikusiko dugu zer den hori eta nola lortu. Orduan, lehenengo gauza oksidazio zenbakia zer den. Oksidazio zenbakia da, konposatu batean elementu bakoitzak daukan karga. Eta jakiteko elementu bakoitzak ze karga daukan konposatu batean, arau batzuk ditugu. Arau hauek jarraitzen baditugu, ez dugu arazorik izango elementu bakoitzari bere oksidazio zenbakia esartzeko. Orduan, orain idatziko dizkizuet, zeintzuk diren jarraitu behar diren truk horiek. Lehenengo, lau arauak. Lehenengoa eta errazena. Oinarrizko egoeran dauden elementuen oksidazio zenbakia 0. Hau da. Agertzen bada kloro oinarrizko egoeran bakigu diatomikoa dela, bere oksidazio zenbakia 0. Oxigenoarena, kobrearena, zinkarena, sodioarena, bromoarena, guztiak oinarrizko egoeran daudenean, hidrogenoarena, oksidazio zenbakia 0. Bigarrena, hidrogenoaren oksidazio zenbakia +1 da hidruroetan izan ezik, gogoratu zeintzuk diren hidruroak. Hidrogenoa eskuinaldean agertzen denean. Adibidez, kasu honetan. Hori da hidruro bat. Beste bat, hau. Hidruroetan, ez dut jarri, baina hidruroetan oksidazio zenbakia -1. Baina beste kasu guztietan hidrogenoaren oksidazio zenbakia kombinatuta dagoenean, hori bai, gogoratu oinarrizko egoeran baldin badago, oksidazio zenbakia 0 dela, beste kasu guztietan +1, adibidez. Azido sulfuriko, hor daukagu hidrogeno, hidrogenoaren oksidazio zenbakia izango da 1 positibo. Beste kasu guztietan hidrogenoarena 1 positibo. Urrengoa, oksigenoaren kasuan, oksigenoa berriro kombinatuta dagoenean, bere oksidazio zenbakia izango da -2, adibidez. CO2, oksigenoaren oksidazio zenbakia izango da -2, salbuespenak. Peroxidoetan, superoxidoetan, eta baita ere fluorrarekin kombinatuta dagoenean. Fluorrarekin kombinatuta dagoenean, fluor oso elektronegatiboa denez, oksigenoaren oksidazio zenbakia izango da +2. Fluorrarekin kombinatuta. Geratuko litzaiguke horrelako zerbait. Eta kasu horretan 2 positibo. Baina, ez da asko agertuko, normalena da oksigenoaren oksidazio zenbakia -2 izatea, egon lasai. Urrengoa, halogenoak konposatu bitarretan eskuinean daudenean, hau da, aluroetan, hori deitzen dira aluroak, oksidazio zenbakia -1. Adibidez, kaltzio dikloruro, iodo, tribromuro, kasu honetan, kloro eta bromoaren oksidazio zenbakiak -1. Edozein aluroetan, konposatu bitarretan, eskuinaldean badaude halogenoak, euren oksidazio zenbakia -1. Jarraituko dugu arauekin. Eta hemen dauzkagu beste arauak. Ioietan oksidazio zenbakia ioiaren karga izango da, hau da. Hau badaukat, oksidazio zenbakia +1. Kloro negatibo du kloruroa badaukat, oksidazio zenbakia -1. Bat dator karga eta oksidazio zenbakia. Konposatu neutro batean, elementu bakoitzaren oksidazio zenbakia dagokion azpiindezeagatik biderkatzean eta guztia gehitzean emaitza 0 izan behar da. Hau, zailagoa da esaldia ulertzea, oksidazio zenbakiak esartzea baino. Adibidez, azido sulfuriko. Hemen esan dugu, aurreko arauetan,
hidrogenoaren oksidazio zenbakia plus bat dela, eta oksigenoarena minus bi. Vale? Orduan, ez dakiguna zein da sufre, baina badakigu arau honek esaten duena. Vale? Egiten badugu elementu bakoitzaren oksidazio zenbakia bider elementu horren azpidi indizeagatik, eta hori egiten dugu elementu guztiekin eta gero emaitz guzti horiek gehitzen baldin baitugu, neutro denez, gehiketa horren emaitza 0 izan behar da. Hau da, egiten badut hidrogenoarena plus bat eta zenbat hidrogeno daude bi. Bider bi, gehi x sufrearen oksidazio zenbakia ez dakigulako, gehi oksigenoarena minus bi, bider zenbat oksigeno daude lau. Horren emaitza zenbat izan behar da 0. Beraz, hemendik ze atera ezaket x, eta emango dit 6. Pues hori da sufrearen oksidazio zenbakia. Vale, eta konprobatzen baduzue, ikusiko duzue 6 ematen duela, eta sartzen baduzue eta jartzen baduzue 6x jarri beharrean, ikusiko duzue nola emaitza 0 ematen duen. Vale? Orduan, egia esan da kalkulua ez da zaila, baina esaldia ulertzea pizka konplexua gian. Vale, urrengoa. Ioi poliatomikoa bada, aurreko arauan ederezteko gehiketaren emaitza ioiaren karga izango da. Hau da, ioi poliatomikoa zan nahi du, ez izatea bakarrik atomo bakarrekoa, baizik eta atomo bat baino gehiago. Vale? 5. arauan ikusi duguna, izan da bakarrik atomo batez osatutako ioiak, hemen atomo bat baino gehiago. Adibidez, aurretik ikusi dugu azido sulfuriko, ikusiko dugu sulfato ioia. Eta da, SO4 bi negatibo. Hemendik zer dakit, oksigenoaren oksidazio zenbakia minus bi dela, eta sufrearena ez dakit. Vale, orduan, egiten dut minus bi, bider lau oksigeno, lau daudelako, gehi x, ez dakidalako sufrearen oksidazio zenbakia, berdin, zenbat izan behar da orduan, orain kasu honetan gehiketaren emaitza, pues minus bi. Bere karga, ioi honen karga minus bi delako. Vale, eta hemendik aterako genuke, sufrearen oksidazio zenbakia 6 dela. Vale? Osea, prozedura berdina, baina karga badago gehiketaren emaitza izan behar da kargarena. Vale, eta gero, taula periodikoko lehenengo eta bigarren taldetako elementuen oksidazio zenbakiak bat eta bi dira urrenez urren, eta hemen betikoa. Ez dakit taula periodikoa, orduan ez dakit ze elementuren oksidazio zenbakiak diren horiek. Vale, a ber, jarriko izuet hemen. Vale? Eta hauek dira lehenengo eta bigarren taldekoak, orduan. Lehenengo taldean hauek daude, bigarren taldean hauek daude. Vale? Eta orduan, hidrogeno, litio, sodio, potasio, rubidio, estesio, frantzioren oksidazio zenbakia bat. Berilio, magnesio, kaltzio, estrontzio, bario, radioren oksidazio zenbakia bi. Vale? Dira errazenak, orduan. Gutxi eta tipikoenak gehien ateratzen direnak, orduan. Eski ja badakizue, osea, balentziak ikasi dituzuenean, ikasi dituzue baita ere. Vale? Formulazioan aplikatzeko erabili behar izan dituzue. Orduan, dira errazenak, vale? Gogoratu edo memoriaz ikasi behar dituzuen bakarrak, baina eske askotan ateratzen direnez, ez duzu ez da memoriaz ikasi behar, menperatuko dituzue konturatu gabe. Eta hemen, normalean ez da aipatzen, baina nik beste bat gehituko nuke, vale? Esango nuke urrengo konposatuak, sufre, selenio eta teluroa, oksigenoa bezala, eskuinaldean daudenean, vale? Konposatu bitarretan eskuinaldean baldin badoaz, euren oksidazio zenbakia minus bi, vale? Zergatik esan dut oksigenoa bezala talde berean daudelako, vale? Oksigeno, sufre, selenio eta teluro, orduan. Hauek baita ere ager daitezke, eta normalean ez dira arauetan agertzen, oksigenoaren talde berean daudenez, ezaugarri berdinak dituztela suposatzen da, eta orduan ez da aipatzen, baina, espadanik nahiago dut aipatzea. Vale? Eta beraz, hauek eskuinaldean agertzen badira, euren oksidazio zenbakia baita ere minus bi. Gainera ingo dugun adibidean,
vale? Agertuko dira. Orduan, pues ja esaten dugu eta listo. Vale? Orduan, lehenengo bideoan jarri dizuedan adibide bat erabiliko dugu. Bueno, erreakzio honen konposatu guztien elementuen oksidazio zenbakiak aterako ditugu ikusitako arauekin. Orduan, adibidez, kobre monosulfuroa lehenengo, bale, pues hemen dago justo orain esan dudana, bale? Sufre badago eskumaldean, orduan bere oksidazio zenbakia -2. Orduan, konposatu osoa neutroa denez, konposatu guztiaren oksidazio zenbakien gehiketa zenbat eman behar du? 0, beraz, kobrearena izan behar da +2. Bale, urrengoa. Hidrogenoaren oksidazio zenbakia badakigu bat dela, eskerraldean dagoenean, eta oxigenoarena -2. Kasu honetan, -2 bider 3 -6. Vale? Gehi bat, -5. Orduan, 0 izateko gehiketa, nitrogenoarena izan behar da 5 positibo. Sufrearena, oinarrizko egoeran dagoenez, 0. Hemen badakigu oxigenoarena -2, beraz, 0 izateko gehiketa, nitrogenoarena 2. Vale. Urrengo kasuan, ikusten duzuenez NO3 atera daia lehen. Vale? Hemen badaukagu konposatu honetan NO3. Orduan, NO3 honetan oxigenoa -2 eta nitrogenoa 5. Vale? Orduan, bi datu horiekin NO3 espezie edo ioi berdina denez, gauza bera aplikatu ezakegu hemen, vale? Ioi berdina bada, ioi hori osatzen duten elementuek oksidazio zenbaki bera izango dute baita ere. Vale? Orduan, hemen ja hasieran atera dugunez nitrogenoaren oksidazio zenbakia 5 dela eta oxigenoarena -2, aplikatu ezakegu hemen. Ioi berdina bada, hau da, NO3 ikusten badut, kasu honetan, NO3, baina hemen baita ere baukagu nitrogeno eta oxigeno, eta ez dugu hori aplikatu, bale? Ez delako ioi edo konposatu berdina. Hori bakarrik ioi berdina bada. Beraz, kasu honetan, badakigu lehen atera delako guzti hau. Eta honekin, atera dezakegu kobrearena. Hala eta guztiz ere, kasu honetan kobrearena ondo ikusten da, bestaldean jartzen dugulako beti oksidazio zenbakia orduan, eta eskerraldean dagoenez positibo. Hala eta guztiz ere kalkulu egiten egin dezakezue baita ere. Hau jakinda, nitrato ioiaren oksidazio zenbakiak jakinda, bestea +2 ematen duela, egin dezakezue hori, gehiketa 0 izan behar dela jakinda, primeran ateratzen da 2. Vale, eta uraren kasuan, pues, -2 eta +1. Vale, hauek badakigu orduan, erreakzio honetan, ja, izango genituen oksidazio zenbaki guztiak atera. Eta gogoratu hori dela lehenengo pausua, jakiteko ze espezie oksidatzen den eta ze espezie erreduzitzen den. Vale? Hori ja urrengo bideoan.